Rakabarrakako olatz eskirozkazu. Euskadin dagoen diseina purua handia da. Modaren sektorean 5 pertsona dabiltza lanean. 2 an eta milio euro fakturatu zituzten. Industria alorreko produkzioaren euneko iruko mabi. Zene idei haunak dituzu aurre teatzeko, ez bakarrik salmentan baizik eta horren inguruan zelan salduta, baina beste alde batetik badauk a, jende asko horren moda inguruan lanean. Zake, Sektorea behintzat nik uste dut osasun honean dagoela. Baina pask modak laste rekuarduradunek diote ez dela behar beste ikusten. Nik uste dut oso e, txarto ezagutzen dala. Eh? Eta horretxeatik nahi dugu orain egin eta horre bizibilitatea eman horretarako ekimenetako bat marka propioa sortzea izango da. Uda osterako Euskadin egindako modak duen balio erantzia erakusteko etiketa bere bereizgarria izango du, saltokiak ere identifikatuta egongo dira. Eta produkzio katean diseinua asmatzen denetik produktu saltzen dene arte, parte hartzen duten guztien arteko elkarlana ezinbestekotzat ikusten dute. Zer nik uste zaiena da gero saltzea, osea, diseinatu, on, e, badaukazu arropa da, baina gero saltzea da zaiena, ez que gainea zuke dana eta orduan urbiltasun gehiago gongo balitz, barra izango litzateke. Zarritan beraien lanak onespen handiago du atzerrian etxean baino. Aurtengu urrezko globoen, sari banaketan, Askoren arreta jaso zuen jantzigorri hau, getxoko gazte batek diseinatutakoa da. Mark handi batentzat etxean egine izan balitz, Euskatiko sigilua jarriko zioten.